Recorrenza manzana amb la gent relevant contra el vent transportant sentim viure mantenint viva la flama a través Martxelo Otamendi berriako zuzendaria gaur egun. Ordu bete inguruz Baionako Etxepare Lizioko ikasleokin solasaldia ukan duzu, pixka galdera trukaketa bat. Euskal gazteok badugu interesik orokorrean Kataluniako asuntoarekin? Bueno, nik ezautzen ditudanak, bai, baina nik ez ditut ezautzen Euskal Herriko gazte guztiak, orduan erantzun ezak bakarrik ezautzen ditudan horien inguran, uste badaula interesak, gazte abertzaleak interesan diaukate Katalunian gertatzen ari denarekin, nahi dutelako Kataluniako ondo ataratzea Euskal Herrian antzeko zuzareteko, eta pentsatzen dut, ez ditut jaurren beste ezautzen, gazte ez independienzalek, segurazki, segituko dute, baina ez behintzat, abertzalek segitzeuten gogo berarekin, baina uste dut. Katalunian gertatzen denak, alde edo kontra jende askoren interesa pizten du. Bai, justuki hori ez, gurearekin segituz, igande honetan alderdi eguna ospatu zuen Eusko Alderdi Jeltzaleak, bertan ikusi ahal izan ziren publikoan independentziaren aldeko, bai Katalunia, bai Euskal Herriaren independentziaren aldeko, bai independentzia idatziak, esteladak, publikoa hitzaldietan Egibarrek Gora Euskadi askatuta erranez bukatu zuen bere diskurtsoa. Azken finean EAJan bi postura desberdintzen dira edo gehiago, eta posible litzateke nozbait hurbiltasunean ziuk Katalunian hartu zuen bidea EAJak hartzea. Ez dakit, EAJako arduradunak izan daukate, bai alderdiko lehendakari eta baita ere gero Jaurlaritzako lehendakari izan daukate, ez dutela independentzia nahi eta ez dutela haien asmoa ez dela Euskal Herria izatea estatu bat. Esaten edena da, alde bikotasuna neutral Madridekin, alegia. Esaten dute alde bikotasun ez subordinatua, horrein dagoena da alde bikotasun subordinatua. Madridek aintzen du, eta ondo portatzen honen bazara, izango dituzu diruak gauzaketeko ez dela ez. Bueno, hori da, azkeneko urte hauetan esaten ari dira, segurazki gero alderdian barruan engo dira iritzi desberdinak, eta bestatzuk engo dira uste dutenak independentzia bat lortu behar dela, eta estatua lortu behar. Baina gaur arduradunek ez dute hori izaten. Zatut espreski, izan daukate elkarrezketatan, komunikaetan, guk ez dugu nahi, ez dugu bilatzen independentzia, ez dugu estatu propio bat bilatzen. Dela utzi Antoni Ortuzarra izan zuen, gaur egun autodeterminazio eskubidearen irakurketa berria gaurkotua da aldebikotasuna. Badakigu gaur egun EAJak lortzen dituela gauzak Madriden alderdi popularra minorian delako eta behar dulako. Bukatzen dira, Espainiarekin aldebikotasuna bukatzen dira, Madriden dauden alderdia gehiengoa daukanean bukatu dira aldebikotasunak, eta azkeneko 30 urteutako esperientziak hori izan digu orduan. Irupen haukat oraingoz, Katalunian gauza bare gertatu zen, ziuk ez zuena independentzia, ziuk ez zuena estatu bat, eman ziren baldintza jakin batzuk, eman zen herritarren indartzea handi bat sortu zuena prozeso bat, eta ziuk konvergentzia bat esan zuen. Edo tren hortara, ikusi zuen bat zetorrela tren bat, edo tren horretara igotzen naiz, eta saiatzen naiz trenaren makinara sartzen, eta nik idatzen prozesoa, edo ez dela tren horrek aurretik eraman gero. Hemen gertaliteke hori, edo ez, baina hortarako beharko litzateke gaur egun ez dagoen, eta Katalunian azkeneko 10 urte hauetan dagoen indar sozial bat, herritar bat, prozesori behartu iten duna. Mobimendu hauek askotan ematen dira, behartuta zaude itera, bestela galtzen duzulako trena. Kataluniako adibideak balio du, eta balio lezake, onerako edo ez, ez dakizulako gero alderdiak zeiten duten ez, baina gaur egun azkeneko urte hauetan, garbi izan dute, ez dutela bilatzen independentzia Espainiatik. Azken finean ere, solasaldiaren hasieran garrantzi handia eman diozu asko azpimarratu duzu hizkuntzaren egoera Katalunian eta hemengoarekin daukan ezberdintasuna, ez? Eta komunikabideetan ere haunitz ikusten da, komunikabide asko daude Katalan hutsean, Korporazio Catalana de Mitjans Audiovisuals Katalan hutsean ari da, hemen EITBek bi hizkuntza erabiltzen dituen bitarte horretan, beharrezkoa da bertako hizkuntzaren egoera ona indartua olako prozesu sobiranista bat aurrera eramateko? Normalen bere buruan naziotzat daukaten herrik hizkuntzat ikusi dute, ez beti. Irlandaren kasuan badukate hizkuntzat baino oso gutxi garatu dute, eta irlandarrak esaten dute lasaitasun guztiarekin, ni ez naiz inglesa, ez naiz britaniarra, eta inglesez esaten dute. Hori Espainian Euskal Herrian asko gertatu da, ni ez naiz espainola, baina hori esatute gazteleraz. Katalunian hizkuntzak asko lagundu du. Pasatzen independentismoa 120-tik, 150-ra, 55-ra, 58-ra, ikusiko dugu. Eta da, jende asko zegoen katalan ez zitzen zuna, beti katalan ez zitzen zuna, eta bere bizitza guzia katalan ez zitzen zuna, eta arrazoi batzuk eman direnean, katalan ez hitzeite horrek, beti katalan ez jardute horrek, praktika katalanista horrek asko lagundu die
katalanismo kultural eta linguistikotik katalanismo politiko independentistara pasatzen. Eta zubi hori oso motza izan da. Katalonian alderdi sozialistako kide askok eta askok katalanez hitz dute beti. Eta alderdi popularreko kide askok eta askok hitz dute katalanez beti. Nik izautzen ditut alderdi popularreko buruzagi batzuk, haien artean katalanez hitz dutenak beti. Zatu dugu espainola gara, baina gure hizkuntza lanerako, harremanetarako hori katalana da. Hemen ez da hori gertatzen. Hemen hizkuntzaren erabilera oraindik abertzalen esku dago, zuk ikusten baduzu Bilboko metroan familia bat euskaraz ari dena esaten baduzu, guraso hauek boto ematekotan emango diote aukera abertzale bati eta segurazia esmatuko duzu. Zu Barcelonako metroan ikusten baduzu familia bat katalanez ari dena, ezin duzu esan, bueno, hauek katalanez ari dira, beraz emango diote botoa alderdi abertzale bati. Ez, zalitezke PP-kok, ez hori bakarrik. Inkestetan, PP-ko boto emaileen artean Katalunian, 9% independentziaren aldekoa da. Inkestetan, 10% independentziaren aldekoa da. Hemen, 0. Eta sozialistan artean ere, 0. Beraz, zeinek albidetu du, zerk albidetu du katalanismo kultural hortatik pasatzea katalanismo politikora, hizkuntzak. Eta hizkuntzak askotan markatzen du diferentzia. Bretaña toka bere hizkuntza, Korsika toka bere hizkuntza, Katalunia toka bere hizkuntza, Euskal Herria bere, Galizia bere dauka, Occitania dauka bere hizkuntza propia, Galesek, Eskoziak. Gero herri batzutan abertzaletasunaren garapena ez dator hizkuntzaren eskaerarekin batera, Eskozian ez zaila asko inporta Eskoziarra eta Ipar Irlandan eta Irlandan ere ez, horrela da. Nik batzen ez, Irako buruzagi batzuk, Martin Marginez orain dela utxiltzena, etxekin hitzeiten Irlandera. Hemen ez, hemen gaizki ikusita dago, duela 30 urte gaizki, eta orain oso gaizki ikusita, bat izatea lider independentista bat, eta ezagite euskaraz. Beraz askotan hizkuntzak markatzen du desberdintasuna, ze kanpoko bat honea datorren aldiro, datorren aurreneko aldiz markatu, behiratzen du gure trafiko seinaleak esaten du. Hemen bai, iparraldean askotan esatu. Ui, bizkuntza haute daude? Bai, eske hemen euskara badago, hori esko gertatzen da, Latinoamerikatik Euskal Herria bizitza etorritako, etorri dira Espainiara, inork ez zer esan, etorri dira Espainiara, etorri dira Tolosara, joaten dira dendara aurreneko honen, eta topatzen dute jende beste hizkuntza baten, eta galdetzen dute, zer dau, hau bertako hizkuntza? Ez dekin, hizkuntza, zionik. Eta nun markatzen da diferentzia. Askotan hizkuntzak ez beti, baina askotan hizkuntz badago nazio sentimendoren atzean. Bai. Normalen, egoten dena zapaldua edo gutxietua edo gutxiagotua. Eta horrek ere azken finean badu Katalunian generalitateak dituen bai botereetan edo batez ere komunikabideetan eragina, aipatu dugun bezala lehen komunikabide askotren gana joan da Guardia Zibila azken asteotan zentsura aplikatzera, eta duela biegun igandean edo sare sozialetan Jon Olano Berriako kazetariak Katalunian dabilenak aipatzen zuenez, bertan espero duten urrengoa da Corporació de Catalana de Mitjans Audiovisuals, hemengo ITB-ren parekoa Radio Televisión Espainolak bere gain hartzea da. Ze punturaino iris daiteke azken finean Espainiako gobernua eraman dituen milaka poliziekin? Espero litekena da indarraren erabilera seguro, egongo da indarraren erabilera gogor bat, eta aurriaren batean ez dute utziko botoa ematen indarrez gainera. Uste dute okupatuko dituzte hautez lekuak, botoa bozkalekuak, eta segurazki ikusiko dugu berri askotan jendea bozkatukula kalean, ezingo da bozkatu zerrenda batekin edo mai batekin, mai osatu batekin, o mai bat jarriko dute, baina izango dira herritarrak, ez dira izango maiko idazkarik, eta hori izango da modu formal batez egin. Hala ere legeak esaten du, maila ez balin bada osatzen, dijoazen aurreneko 4 boto mailek osatzeutela maila, eta hori derrigortuta daude. Batzuk daude derrigortuta joaten, baina ez badira joaten, izango dute isuna, ez badira joaten, dijoazen 4 aurrenekok izan litezke. Baina ere, Espainiako gobernuak hiri nagusietan, Barcelona da hiri nagusietan, ingo duena da, indarraren bidez, debekatu hautesontziak jartzea leku publikoetan edo parapublikoetan. Torun, ikusiko dugu jendeak kalean, herriko plazan, boto ematen, zapata kutsa baten, edo plastikozko zorra baten, edo etxetik ekarritako kartoizko kutsa baten. Hori da nahi duna, Espainiak nahi duna da parte hartzea beldurraren bidez murriztu, eta zan, ikusten ez da zer gertatu. Hori da esperutena. Esker mile beraz bai hitzaldiagatik eta bai elkarrizketatxo honi erantzun izanagatik, segituko dugu aktualidadea erranduzun bezala Berriako 4 kazetari izanen zaretean, segituko dugu gaurkotasuna horren bidez, eta aurriaren 2 eta datozen egunetan ere ze gertatzen den azkenean ikusteko geratzen da.